Bueno, gaurkoan abesti original bat igo biot. Abesti honek itok izena etxera bueltan, eta Skyter pelos moduan sortu neban, eta forma asko hartu dau Aitor Aranburukin baterixan, eta Juanjo Erentxun nekin kontrabajoan. Hone dauk izena etxera bueltan. Gauzak jaso, bagoaz eta etxera bueltan, Arropa zikinak, argazkisak ordenau, lagun berrixen telefonoak libretan, Amaitu da bidaia bai, ta duda bat badaukan egin buruan bentzat. Kabituko tezaizkigun, hemen bizitako guztiak gero maletan. Kabituko tezaizkigun gero maletan. Kabituko tezaizkigun gero maletan. Bat, bi, hiru, lau. Etxera bueltan, Gauzak jaso, bagoaz eta etxera bueltan, Argazkisak ordenau, arropa zikinak, lagun berrixen telefonoak libretan, Amaitu da bidaiatan, duda bat badaukanik buruan bentzat. Kabituko tezaizkigun, hemen bizitako guztiak gero maletan. Kabituko tezaizkigun, hemen bizitako guztiak gero maletan. Kabituko tezaizkigun, bidaia hontan bizitako guztiak gero maletan.